orain abesti abestuta goza edukiko duzu, ezta? Bai. Jango ditu gaietak? Bai. Ados, guazen gaieta jatera. Begira, Lucía, Marina, Michael, amatxori esan behar diogu gaietak ekartzeko. Gutxi gelditzen dira, bai? Amatxori ez, amatxori dago kanpoan da nien. Anogu euskatu aitatxori. Bai, noski. Banatuko dituzu gaietak, Michael? Hasi ba. Gauze naiz eta egin naiz minasko horkatian. Bai. Bueno, egon lazai, orain gelara igotzen garenean, izotza jarriko dugura, bai? Ezkerrik asko. Bai, egon lazai, ador. Ea, Martin, kontu handia horrekin ibili. Olatzi mina eman diozu eta azuk ere mina hartu duzu. Olatzek iztupuz egin dut eta min handia daukat. Bueno, lagun, baina mutilok ez dugune garrik egiten. Egon lazai, mina hartzen dugunean, jolazean jarraitzen dugu. Eta nik... Min handi hartzu badut ezin dut negarrik egin, Bueno, eta inaingo dugu, banuten dagoan problema bat. Kaso honetan, Paul, Durangotik irtengo da Goizeko 7etan 20 kilometro duko abiadurarekin. Eta Bilbotik Jon urtengo da Goizeko 7etan bebai, 25 kilometro duko abiadurarekin. Bai, eta maietan Ineskak herrian egongo gara itxaroten irabazlari lorak emateko. Egunon, bikote! Joakim Alemania, zelako dotorretan zain kamizta politonekin? Horari zuetan, ni ez nau dotore!